Haupa, gaur Donostiako kaian gaude, La Flamenca gunean. Gaur piratek makina gauza dauzkate, prestatuta ezta? Bai, egun polita gaurkoa, bazkaria eta gero, sorpresa! Piratek aste guztia daramate Donostia abordatzen, ea gaurkoan zer ikusten dugun. Julen, esan ziguten aurrekoan eman dizutela beste sari bat jokoetan, gehien bustizen pertsona edo... Bengoan kurlin, aste nagusiko kurlin txapelketa egin genuen, eta azkenean hori, botagarri izan ginean buruz, zegoen orlona bat bustita jaboi pixka batekin, gaur goizan bezala, eta azkenean urrunen iristagatik 15 katxik jaso nitun. Azaldu iguztu mesedez, zein den poltsiko txikiaren Baina igual, aste nagusi osoko planiko berena. Haupa kuadrilla, haupa zuek puntual etorri zeaten bakarrak. Ze karriezu azkaltzeko? Tortilla, patatak, petxugak, danetarik. Zuek eginak edo gurasoak? Guk. Zuek edituze, atzo ez zeruten parrenda bota, goiz esnatu eta dena prestatzeko. Hoi da. Bazkarirako bakarrik ez ginen atera. Zenbat kilatetakoa da belarritakoa, mesedez? Esplikatu gauza, zuek zer zeate, Donostiako burgesia edo zertaz jantzita zaudete? Ez, urtero egiten dugu festa bat Andran urte betetza ospatzeko eta beti urtero tematika diferentea tokatzen zaigu. Eta aurtengo tematika? Sombrero festa. Markel eta Iratirekin, Eskifaia Gazteko Fradiako bikidez. Eta, kontatu pixkat zertarako sortu zen kofradia, nola dijoan, nola antolatzen zeraten, eta guzti hori. Eskifaia sortu zen duela bi urte, eta sortu ginen Donostiko gazteak izateko eredu batez, jai herrikoiak izateko, eta aste nagusiari aurre egiteko, guri gustatzen zitzaizkigun ekintzak eta kontzertuak eta eginez. Ikuste genuen, Donostiko aste nagusiak gaztei utziela aukera asko ematen beraiek parte hartzeko, eta gu sortu ginen horri aurre egiteko. Sortu dira ere baita kofradia gehiago, eta horrek zabaldu du igual partaidetza, ez? Eremu desberdinetan Donostiar gehiago parte hartzen dute edo lan egiten dute Donostia piratan, ezta? Hori da, orain kofradia gehiago sortuz, piraten mugimendua zabaldu da Donostiko sautzo ezberdinetara, eta geroz eta gehiago geha kofradia horiekin batera. Hori da, eta gunea eta dana kolorez betetzen hasi da, kofradia bakitza txaleko bat egunez, kolore asko dago gaur egun, eta oso polita bihurtzen ari da azten nagusia. Bakitzan aktibitate gehiago, jende gehiago parte hartzen, laguntzen eta antolatzen, eta gutxinaka Donosti oso antzear zabaltzen ari da, piratak. Baina aurten eguraldiak ez digu lagundu, ez? Ez, aste artean egon zen kriston ekaitza eta horrek kriston gasto ekonomikoak suposatu ditu. Gitarra pixkat aldatu behar izan dugu, baina orain gabiltza honi aurre egin nahian eta gure gitarrarekin jarraituko dugu, jaiak danontzoko dira eta horrekin jarraitu nahi dugu. Hoi da, eta ere amaitzeko, eskatu nahiko genuke aste nagusia denona denez eta bai gaztona, bai zarrena eta bakigu gazteok diru asko zegula, baina laguntza gutxia eskertuko dela, zeren galera ekonomiko importantea izan da, eta datorren urteko aste nagusia berdina izatea nahiko bagenu, laguntza beharko genuke eta hori dana. Beteko dugu desafioa? Bai, ez? Aber nola ateratzen den. Ikusi ez zude, gora patata. Edo ez? Aber. Bueno, gure desafioa bete dugu ja, eta orain, urrengo herriko saltxeroentzako desafioa. Saltxeroei 10 musu. Gorputzeko leku ezberdinetan.
marka utziz. Ze musu pirata bialiko zenioke Denis Itsasori? Espainekin, mango nieke. Esan diate urren urterako kofradia berri bat sortuko dela, lamia diturikoak eta naturistak, eta beraiek proposatuko dutela abordaia urren urtean biluzik egin behar dela. Zer irutzen zaizu? Bueno, ondo, nahi ondo iruditzen zait. Aurten aterazea? Bai, aurten atean naiz. Eta urren urtean biluzi baldin badaterako zea? Biluzik ikusi nahi diazu? Bai, Bizkaitarra naiz. Ezin dut eskapau. Bizkaitarra naiz, da horregatik Bizkaitarraz. Piratek hasi dute kanpaina bat jende bajuaren kontra, Bai. barra hau jarriz eta diskriminatu. Zer irutzen zaizu honen? Ez, ni... Vamos, de hecho, eskatzen mendik aurrea hola juego naiz. Solidaritateagatik. Serio jarriko naiz. Ze iritzi dezue Txinak estatu batuekin belkro importazioak eta izanaren inguruan. Sorpresa dela, bueno, ez esan inorri, baina triziklo martxa Bilbora oraintxe bertan. Ba, igual bai, ez dakit. Igual bai. Orduan hasi beharko gara luzatzen, ez? Bai, hortan egin, Nola da, a ber, erakutsi? Ensaiatuta etorrizea? Ze? Ensaiatu duzu? Ez zer, bain nik. A ber, erakutsi pixkat. A ber, erakutsi. Bueno, cuadrilla, guk argoz bukatu egu, hain parranda jarraitzea, baina aurretik. Bueno, horazten dizuegu, piratek ekaitza dela eta eukitugula kalte ekonomiko oso handiak, eta laguntza eske gabiltzala. Orduan, aportazio txikien ere eskertuko degula. Eta gogoratu. Baina lehen, Jaia bai, borroka ere bai.